Aupa lagunak, hemen gaude bueltan, orain honetan CTS XL, esan bezala, Leicester oso laster egin behar genuen. Eta, bueno, hemen gaude hautatzeko errezkat, nik uste eta hartuko dudala, dekolako pizkat guztizko pizkat. Bale? Oh, frantzesa, bai, frantzesa, me dudalako, así, porque sí. Eta herriaren izena zer jarriko diogu, zein izen jarriko diogu herriari, ez dakit, Galifrey dela Dr. Whoko doktorearen izena, hori berdin du, hori gutxenekoa da. En fin, hau da, hau izango da lehenengo saioa, eta ea zer handi joan bali, saio hauek 10 egitearekin egia esateko pozik nago, 10 eraltzen, wow. Bai ona, benetan. Bai ona, petrolio dekogu hemendik, dekogu beste petrolio pizkat, hemen ere dekogu, hemendik ere, bale, ura han bakarri, beraz, igual, ziurazki, hemendik sortuko dugu área esperti, me keuin zin dugut hemendik gutxi gora bera, kosta honetan. Bale, beraz, ez, non da? Hemen. Bale, hemendik gutxi gora bera ziko gara errizkarekin. Beraz, lehenik eta behin errepidetxo bat hemendik, zuzen onarte. Bale, eta orain, hemen behien kostan hasiko gara udalagaz, udal polita. Vale, primera, epa. Ez! Bueno, berdin da. Hor gertirik egon. Vale. Orduan, eldutuko dugu, eta hasiko gara hau egin behar dugu, hasi baino lehen egin dezala, eta hasiko gara jada gauzak eraikitzen, lurraldea, lur egokiak landatzeko, eta abar, orduan, landatzeko lurrak baditugu hortze. Beraz, lehenengo sektorea hemen jarri behar dugu. Horrek esan nahi dago. Udalan eta... ja, egia da. A ver, beraz. Vale. Eta orain... epa, manten... bueno... orain ikusiko baina, bueno. Zerealak bereziki nola, hemendik eta orain lotuko dugu guztia. A ver. Hor. Hop, bugazo. En fin. A ver. Bizkotan diago. Hor ondo dago. Bitin baten bat gehiago. Holan. Hortze. Bat gehiago. Guztio dakigunez klasean ikasi dugulako, lehenengo sektorea oso garrantzitsua da, beraz lehenengo sektore indartsua behar dugu. Hauts.
Hori da, hor. Ondo. Etxetxo batzuk gehiago egingo ditugu. Holan. Primeran, gero, prestatuko ditugu. Hauek. Hemendik. Batzuk gehiago bada espada. Eta haientzat ofizina batzuk. Vale, ondo. Zer gehiago? Dendak. Hemen ere beharko ditugu dendatxo batzuk. Eta hemen ere beraz hauetako batzuk. Eta telak momentuz ez ditu egingo. Vale, momentuz holdan. Ea baz zelan aztenen sektoretxo hau. Vale, zelan azten doan. Hor daude egiten sektoreak eta bar, hau azten doa. Gero, honen abantaia gero da herrien artean nire ditut beste bi edo hiru herri egin da, bale? Eta herri ezberdinen artean negozioak egin aldituzula. Beraz hori benetan, wow, ematen dio niri punto bat, alako benetako komertxo, alako kapitalismo edo haien arteko komertxoa benetan sortzen delako edo gertatzen delako, eta hori benetan, wow, oso kuriosoa dela edo oso ondo egina edo punto bat ematen diola bere aldean, bere aldera edo beragatik, edo nire partetik gutxienez, nire gustuagatik edo puntu bat irabazten du hor. Bala, guzti berria da, bale, hau da, orain arte indugun guztia, zer berri ikusteko. Bale, hemen beharko ditugu igual, ez dakit nola gauden hemendik. Holan, bale, hau, beteta, hemen daude hiru, baina landa ere beharko ditugu. Hori beriko gara, saiatuko nahiz gutxo ez dute jarri mene. Bale, gutxo, pizkat gehiago. Ez dakit ez dute zut jarri erloioa benetan. Ai ama, ze despiste. Hauek bet, gainezka, jode. Atxotan itzak hori hemen ze behar dugu. Bale, beraz, lan postua gaude. Daudelako, ikusten duelako, hor daudela beraz egingo dugu hauetako bat gehiago hemendik, eta hauetako bat gehiago epa, holan, primeran, vale, luego tiene una ficha disponible, quindi dice lasai, non sta pensando. Vale. Orduan, lehenengo sektorea jarraituko dugu nagusitzen, bale? Eta horretarako ganado. Hauetako batzu jarriko dugu. Benetan vale, hola, se forma egin bitxia, egin dugun hor bat batean. Ara, onarte demasiado grande, vale. Vale, hor hemen beste bat. Ze pena. Vale, hor hau txikiegi izango da, ez? Epa! Bueno, berdin dago. Hauetako batzuk ere prestatuko. Zer behar dut hauek? Bale, horrein jarriko ditugu gehiago lasai. Hauekin bat etxe batzuk egin beharko ditugu. Opa. Vale. Erratzen nahi zuztut, baina bueno. Pa.
Vale, hor. Piskata handiago. Baina. Hor. Baten bat gehiago lan. Vale. Venga, eta orain etxetxo batzuk eraikiko ditugu. Ba, oran gutxi gora bera, ez pentsa igual gehiago inkluso beharko ditugu hortik. Bai, alaketean industria dago, azteko eraikitzen, momentuz osa etxetxo batzuk gehiago eraikiko ditut, eta ea zelan doien hau aurrera momentuz. Zelan doa lana behar. Ez, bai, hortik zabiltzate. Momentuz ez, vale. A ver, zelan doien, ai ama. Oentxe behan dut, eta dagoen behen kriston janostiko bajonazo hori ematen dizuna. Vale, industria, non erekiko ditugu. Egon, ura non dau, vale, hor. Eta petrolioa? Hemen. Petrolio ondon dekogu, vale. Claro, petrolioa ereki atera baino lehen, zera. 5.000 pertson behar ditugu herrian bizitzen, beraz. Industria eramango dugu pizkato nago, vale, pizkat hemen jendearen osasunean ona edo, vale, jendearen osasunean pentsakor, eta izango dudanaren izango dudanan gauzetan pentsakor ere. Osan doie, ondo. Vale. Beraz, hemen badituko dugu momentu utxu bate, prestatuko dugu hauen industria. Hor, bat gehiago. Eta orain etxetxo batzuk. Pues, behar beste edo igual, bilerro igual, Eta, gero, hemen prestatuko ditugu beste oficina batzuk. Hori da, primeran. Hori da. Venga. Eta aurrera. Ea zelan doien gauza. Aurrera doa guztia, oazten da. Ez dugu ez zurik zonalde hauek, ur mineraletako ingrune hauek mantendu behar ditugu ura ateratzeko, eta petrolea ja interes gehiago baude. Hauen ekonomiaren partetik eta beste herrien aldetik. Beraz, ea zelan doien hau. Bueno, pizkate, abiadora pizkate nagusituko dut, hau pizkate aurrera egiten duen bitartean, gero, hemen lanak. Vale. Egon. Esan dugu hemen lanak, daudela, vale. Beraz, hemen ikusten dugunez lanak dituztela, ba, plaka. Venga. Aurrera. Haiekin. Hemen. Zelan du hau. Inanak langabezian, baina hemen badaude inguruneak azteko. Beraz, hau guztia erakitzen den bitartean. A ber, aurrera egin dezala. Ikusten badut denbora gehiagi behar dudala, ba, mosketa egingo dut eta listo, Bale, ba. Ereki dira, guztia primeran doa. Momentuz, hemen zer dago erekitzen? Zer behar dute? Vale, behar dute hiritar gehiago. Vale. Ez dakit zara solkoten hauek, la ciudad tiene problemas para mudarse. Bueno, hori normala da.
Eta bera ben, klaro, eskatzen didazkidate dendatxo batzuk. Horren txertan erekiko ditudala. Baina ja, zuzenean. Este txotxo batzuk. Ze ondo da este momentuz gauzak. 1800 pertsona, bai, ondo. Hau, esperientzia da. Jakintasuna. Jakin duria. Bueno, ez dakizin bat arman, mantuko dut pizkat gehiago. Lusegi geratzen bada, saiatuko naiz parte batzuk mosten edo, lusegi bada. Bestela ba ezer. Ba hori, besterik ez, pues mia eta piku ditko jaure irabazkin gisa. Vale, etxe batzuk gehiago berko ditugu hor. Estundu zen nola bizkanaka eraikitzen goaz. Herri bat osorik. Gero bat gaur danik. Zut amairu ez da malefiziorik. Herri bat osorik. Gero bat gaur danik. Utsiko dut abestari bestela. Igual jipuitzen eusue kalean zer ikusten banda eusue. Oso txartu abesten bait dut eta... Ez alcanzado? Oh! 2000 herritar! Oh! Grill bat! Que guai! Grill bat! Beto supermerkatu bat! Zaundo. Eta zer da? Ui! Oh! Enprets! Eta gizar, alpeitu ze! Eskain, gaztea. Dekor, ezak ezer da. Vale. Ongi, orduan, urrengo urratxa. Jeitsi. Benetan ez du merezi, horrelako hilabazkinekin ez du merezi hainbat izatea, hainbat ordain behar dezatela beste jendea, beraz. Hau jeitsiko dut, bale. Hau ere jeitsiko dut. Ondo. Hau jeitsiko dut. Eta hau jeitsiko dut. Ba, primeran! Guztia minimora. Buah! Inoiz baino hobeto. Ez ez dugu hemen berri. Hospitalak. Behitu, hospitalak. Bai, egingo ditugu. Zer behar dute? Bale, dietakoak. Bat hemen. Bat hemen. Eta bat hemen. Orain, zer dago? Bale. Ja. Orduan, orain, hemen behar dekogu. Eske ez dakit, bale, ingo ditut hemen eta jenda mugi dezala bere ipurdiak. Ez dut honekin zueran izango dudala. Bale, klaro, hiru hospitalera eki ditut. Igoko dut ofizinen zera. Neko hogeira, piskat gehiago, eta bostera. Vale. Primeran. Martzan dodo hospitalak. Honeko egon. Vale. Bazuok hemen. Eta ea ba. Guzti aurrera doan. Vale, momentuz ondo. Hau betzen doa. Hau ere betzen doa. Gero eta herritar gehiago eta gero eta hobeto. A ver. Vale. Badaude hospitalak martxan. Eta lehenengo sektoria ondituko dut gehiago. Benetan, merezi du. Janari arazoak ez izatea. Abitu hauetako bat egin dezak. Ja, klaro, baina hemen kargak eta momentuz ez dugu egingo.
Gero ikusiko dute txoin. Ez zegoen bat ikusteko, ez dakit hau dozen. Hemen. Claro, kargak hemen egitatoste. Bueno, orduan primeran. Madre mía. Vale, ahora erakiko dugu hau. Eta orain egingo dugu hau aeto dugu lan meningo ditugu batzu lan merezi du lehenengo sektorea nagusi izatea eta merezi duela. Gero hemendik ere dirua gerorako diru justo Nikolan gutxiago hor hemen hau, vale, primera, orain beharko ditugu hauetako batzuk holan egingo dugu, antxe bertan holan bada espada, ez dakit zenbat beharko ditudan, baina bada espada eta hau zelan doien hau karga, 1,0 karga, 1,80 ondo ditu horietako batzuk gehiago vale, bengo dugu hemen horietako beste bat vale, badoie 1,80 horrek egiten duena da hauei zera, bueno, produktibitatea eta gora egiten di edo ez badut txarto goratzen vale, ondo doa momentuz hemen ikutsiko dut gaurkoz espero dut guztoko izatea guztoko duzue bakizu zein behar duzuen eta besterik gabe eskerrik asko ikustegatik eta hurrengora arte